zaudete? Kaixo! Etorri nirekin, mesede? Baina poliki, zehazko zabete. Etorri nirekin. Ezeriko gara emendik, bale? Kasi emendik ezeriko. Guleren! Hemendik mesedez. Baina hau txilekua, bale? Ez da niri argia, mesedez. Kontu zarbiarekin, bale? Bale. Ez ez da. Zatu hemendik, etorri? Venga, aurrera. Etorri. Hemendik. Hau zinema bezala. A ver, sartu kontu sarriarekin, bale? Ez ez da. Oso ondo. Okatuta zaudete? Bai. Baina, bueno, oso berandu da. Non daude alkate hauek? Ez dira inoiz gara izeltzen. Baina, bueno, ez duzu ikusi alkateri? Hemendik? Ez? Alkate asko daude, baina ez dira etortzen. Beti berandu. Ai, ama. Ai, barkatu, ez du nire buru aurkeztu, kaixo. Ni Gorputzaren Erreinuko alkatea naiz, kaixo, uki deitzen naiz. Eta, noski, nire erreinua politena eta hoberena da. Zuek duzu hori zinezten, Zurren erreinua asko zere politagoa da. Hori da! Kaixo, ni dur naiz, eta Zudurren Erreinuko alkatetako bat naiz. Eta ni moki naiz, eta durrekin batera Zudurren alkatea kara. Markatu. La bea itxartxa, aztu zaigu eta voltatu behar izan gara korrika. Aitxakia. Ai, beno, venga, anda. Bueno, ni geza naiz. Eta ni gozo. Eta biok ahoaren erreinuko alkatea gara. Bai. Norbeti ikusi zen etorrekoak! Kontuz, a ber, Egi. Gabizu ez erekin, semanezu, a ber, hemen. Egi! Ikusi zen etorrekoak! Hemen. Egi. Bai? Tori, hau zure erreinukoa da, Horren da zain. Bueno, lastanak ni Egi naiz, bale? Begien erreinuko alkatea. Eta ni Bela naiz. Eta entzumeneko erreinuko alkatea naiz. Bueno, beste erazotzen bat daukat. Gaur nire erreinuan geratu gara ilargirik gabe. Eta begira gazolia duten 8 aurren laguntza behar du. Lagunduko nauzue? Oso, ondo. A ber, nok nahi nau lagundu? Bolondrezik? Zela bai oso, no? Bainok. Vale. Nago, nirekin. ¿De qué reino somos? Guzmán, aguazando. Bueno, kendu. Arazorik kaka bat da, gurea baitela potoloa. Gure reinoan gaur ospakizun handi bat daukagu eta oraindik ez dugu ezer prestatu. Bai, egia da. Bueno, laguntzaileak behar digu. A ber, norbait daki sukaldatzen? Bai? Errezago. Nori gustatzen zaio jaten. Venga, hori erreza. A ber. Venga, norbait daki jaten gutxienez jaten. Inor? Venga. A ver. Inor ez daki jaten? A ver, gehiago, venga, zu. Gehiago. Azkena, a ver, no nahi du. Ozen du. Laguntzaile honak, Bai. Nire erreinuko banda mundukorik famatuenetarikoa da. Eta mundu osotik bi eta ematen dute.
Baina gaur, eginiko jaiak dira, eta ez dut bandarik. Norbait instrumentu bat jotzen du? Nor? A ber, bolondrezik. Instrumentu bat? Nor? Oye, que majos, que compañero más majo. Venga, eta musika, nori gustatzen zaio musika? Hostia, esos, tío. Me gusta la música. Venga, va. Nuestra gomecha. Eta hiru gehiago musika gustatzen zaiena. Ba, dakizunez, nire reinua hoberena da, haiena kalka da. Zer? Nire reinua paisai irakargarrienak dauka, eta gainera politena da. Baina, faltan botatzen duzu zerbait nire gorputzan? Zapatak. Ai, oso ondo! Badakizunez zergatik? Nire erreinuko biztanleriak oso oin gogorrak ditugu. Badakizu ezertarako? Lurraren aberastasuna eskuratzeko, eta horrela, lurra asko sentitzen dugu. Nor da ausarta nirekin etortzeko? A ber? Zau perezara, ausarta. Nor gehiago, eta zudeko zen perezara, zer dago? A ber, zaren izti kontu. A ver, dizildu, Nire reinuan hori ez da toleratzen, mesedez. A ver, nor gustatzen zaio abenturak izatea. Eso me gusta mucho. A ver, hiru gehiago, nor da divertigarria eta sentibera. Eta bat gehiago, nor da sentibera. A ver. Osa, anda! Bueno, gu, hemen oso aberatsa duten aurrak usaintzen ditugu. Bai? Ba, venga. Zer falta da, a ver. Zer falta zen momento. Aberatxeskua. Horatzetik, muki horatzetik. Bai. Bi gehiago, ziortza. Bi faltadira. Gau, ganera gau. Zer falta da. Lau geratzen zait. Venga. Galtzatu eskua ez daukazu duten hor, gometza. Vale, ordo bi. Hori. Ay, nada, dice, yo no voy a Bueno, aukeratuak izan zareten. Nolako sorte hona izan duzu. Gure geinua da, guztietan politena. Eta batez ere. Haueken usatzen duena. Venga, gure pegatien dituztenak, etorri gurekin. Pegatia urdinak, venga. A ver, gometxa berdeak duzten abentureroak etorri nirekin mesedez. Eta bakoitza perfume berezi bat dauka. Eta lagundu bat dituzu. Baina. Dugu aldi! Eta! Zuburren arkateak izan direla.
argi, mesedez. Venga, denak atera. A ver. Claro, bai. Probatu behar daena dagoen gozo. Bezala, gozo. All I want for Christmas. Ay, que no sé qué hacer con esto. Mirate hondo. Ya tu hondo, altxorra zorkitu behar duzu. Con esto te vas a poner enfermo. Un sabrón no hay ya. Está guapo, tío. Venga, anímate, vamos. A ver, va, venga, Diga un quito. Ah, tomatu. Oso, bereana. Bai. Bai faltada. Lani gutxi Laura falta más. Oso bereana. Bai. Falta la Laura. Non dago Laura. Bai. Da Laura. Había mucha gente, ¿no? Por la mucha había mucho, tío. Lo que pasa que hacía llovía, está. Salimos pronto. ¡Hala!
Horrela dira erreinuko biztanlea, hori, dramatikoak, hori da. Izen ona, ni agian naiz erreinuetakoa ere. Nik oso dramatikoa nahi. Bai zara, gazi, bai. Bai zara. Zelako tarta politak zaudet egiten, Biztanleak egongo dira superpozik, eskerrik asko zuen laguntza behatik, benetan. Otzean, bai. Begira, begira. Begira, begira. Zelako gozoa dena. Es igual, míralo. Tampoco más. Es tu reno. Es un reno. Es tu reno. Salta. Ay, suave. Ahora yo quiero ver. ¡Hola! Hola, queridos agaiak, sukaldatzeko tresnak, begiratzen la kontzartak egin dituzte. Egin